guztioi. Izenak zer diren azaltzen saiatuko naiz. Izenak, aditzak eta esaldiak edo. Eta, izenei dagokionez, gazteleraz bezala, nombres o sustantivos, bai? Izenak, pertsonak, lekuak, animaliak, objektuak, bai? Gauzak dira, bale? Orduan, normalean esaldiaren protagonistak, bale? Orduan, izenen artean, adibidez, Uhartea, Isla Bai, Araba, Neska, Arantxa, Mikel, Dortoka, Borragoma, edo zein gauza, izena da. Eta haien artean baditugu bereziak eta arruntak. Bereziak gazteleraz propios eta arruntak komunes, bai. Orduan, bereziak zeintzuk dira? Izen propioak, izen bereziak, adibidez Alain edo Irati, eta lekuak, mendien izenak, ibai baten izenak, eta bar. Bai, horiek dira izen bereziak. Eta arruntak beste guztiak, bai, gauza normalak, gauza arruntak izena esaten duen bezala, bale? Orduan adibidez bereziak, adibidez daukagu Mari Pepi, Eretxa, mendia. Zegeiago, herri bat, Barakaldo. Guzti horiek bereziak dira, eta bereziak direnez, maiuskulas idazten dira. Eta arruntak, beste guztiak, Borragoma, Maia, Neska, goian ikusten dudala, Leioa, hainbat eta hainbat, bale? Orduan, izenak horiek dira. Eta orain magoaz aditzekin. Aditzak, gaztelaniaz berbos, ekintzak dira. Egiten ditugun ekintxak, edo esaldi batean agertzen diren ekintxak. Orduan, adibidez baditugu egin, izan, joan, etorri, egin dugu, Baina esaldi batean, agertu daiteke bi moduz. Alde batetik, aditz trinkoa bezala, hau da, aditz trinkoak zer dira, hitz bakarreko aditzak, edo hitz bat baino gehiago bezala agertu aldira, perifrastikoak ditzen ditugula. Orduan, normalean aditz trinkoak baldin badira, aditz mota bati egiten diote referentzia adibidez joan, noa, edo etorri, nator, edo, hemen ikusten ditugun bezala, daude, dabil, daukagu, Eta, aditz perifrastikoetan, esaldietan, adibidez, lotara joan gara, edo egunero klasean asko hitz egiten dut, hitz egin dut, Orduan, ikusten dugunean horretan, aditz perifrastikoetan, bi aditz elkartzen dira eta bata normalean izaten da aditz nagusia eta bestea laguntzailea. Hemen adibide horretan, gaur Arantzaren urtebetetzea ospatu dugu. Ospatzea da aditz nagusia eta dugu da laguntzailea. Esaldi dagokionez, esaldiak edo perpausak, sinonimoak direla, gauza bera esan nahi duela, hitzen multzoa da, baina ez edo zein hitzen multzoa, izik eta orden bat jarraitzen duten hitzen multzoa, hau da. Eta gauza bera esatea, ni joan oporretan orain, edo ni orain oporretara joango naiz, ezberdina da. Beraz, hitzen multzoa da, baina zentsu bat edo zentsudunak, direnak. Ze perpaus edo esaldi mota ditugu? Baiezkoak, ezeskoak, galderazkoak, harridurazkoak, eta guk fijatu behar gara hiru hauetan, Baiezkoak dira arruntenak, normalean erabiltzen ditugunak, adibidez, Mirenek argazkia egin du, edo Alain Turkiara oporretan joan da, edo, horrelako esaldiak. Eta, salbuespenak daude, baina normalean aditza esaldi mota hauetan amaieran doa. Esan nizuen bezala amaieran doa. Honekin batera ere, nahiko txarto egin zenutela,
ere eta ere bai, esaldiaren amaiera jartzen da. Esaldiaren amaieran, bale? Orduan, ez dakit adibidez, Warner Brosera joan nintzen ere, adibidez, bale? Orduan, ere eta ere bai, esaldiaren amaieran. Bale, gero ditugu alderazko perpausa. Horretan, fijatu behar gara galdetzailean. Zer, nor, nora, noren gandik, bale? Eta erantzuna beti doa relazionatuta horrekin adibidez. Noren gandik jaso dut laguntza, alainen gandik jaso dugu laguntza, bale? Eta, bueno, honetan aditza, normalean beti doa galdetzailearen ondoren, bale? Zer egin du, noren gandik jaso dut, bale? Eta azkenik, esesko perpausak. Esesko perpausak, baiezko perpausak bezalak dira, baina aditzak, ekintxak, normalean ez eta gero doaz, bale? Ez partikularen ondoren. Eta, bueno, honekin uste dut gutxi gora bera azalduta gelditzen dela.